Kaixo, ongi etorri beste bideo batera. Hemen ariketa bat, amaiera artistiko batetik hartuta. Eta hemen pixka bat dilema daukat. Hau, Dorezkiren liburu batetik hartu gindet, eta berak esaten du amaiera artistiko hau Nikolai Grigorievek konposatu egin zuela. Nire amaiera artistikoen baseatozean esaten du Jacob Meesek egin zuela. Dena delakoa, hemen zuriak berdindu egin behar. Eta oso zaila da erantzuna, eta oso ondo ulertu beharko nun aurreko bideoaren zaldiaren zirkuitoa. Hemen berdintzeko era bakarra zaldia B-lau da. Eta H5 eta gero zaldia C6. Zekeratzen da, ariketa lehen iristen bagea H suta bera. Hau da, zaldia D5 jake. Orain, errege F3 ikusi hiru laukietara garrekin dela errege beltza, horrela urrunen dago xake batetik, zaldia C6, H4, zaldia E6, errege G4. Berriro diagonalean. Eta hau, nahiko erraz irazita dago, zuek ikusi dezakizuenez. Beste, saiatu egin datekeen beste mugimendua da, zaldia C2, eta orain, irabazteko, errege F2 da mugimendu bakar. Gero ez duzera antzeko ikusiko dugu, hemen ez dut errepikatuko. Baina zekatik aipatzen dut aldaera hau. Hemen, errege E4, hau da, diagonera jarriz, ez duelako irabazten. Zaldia A3 eta gero, hau berdinduta da. Adibidez. H4, zaldia C4. Eta zaldi zuria zirkuitoan sartuko da D2 F1 laukietatik. Adibidez, H3, errege D2 jake, errege E3, errege F1. Eta aurreko bideo batean ikusi genuenez, hau berdinduta da. Uazen gure aldaera nagusira. H5 eta gero, zaldia C6. Hemen, mugimendu ona, errege E4 da. Diagonalean jartzea. Beste mugimenduek errazago berdintzen dute. Adibidez, H4, zaldia E5, eta sartuko da, zaldi zuria sartuko da, zirkuitora G4 laukitik. H3, zaldia G4. Hori saiesten badin badu beltzak, errege F4, beste laukitik sartuko da. Bueno, hemen zuzenean, zaldia G6 jake eta behia beltzatzen. Bueno, beraz gehien aguantatzen duena, edo traba gehien jartzen duena da, errege E4, diagonalean jarriz. Eta hemen, berdintzeko era bakarra da zaldia A5. Gogoratu, beste bideoan ikusi genuen C4 laukia gakoa zala. Vale? Bueno, beste aldaera ikusiko dugu adibide bezala. Zaldia D8, G4tik sartzeko. Honek ez du irabazten. H4, zaldia E6, eta ez orain H3, G5 ematen delako jake, baizik eta errege F5. Zaldia D4, errege G4, eta orain zaldi zuria ezin da zirkuituan sartu, eta hau beltzak irabaziko. Beraz, zaldia A5 da mugimendu bakarra, H4, zaldia B4, gogoratu hortik sartu egin behar dela zirkuitura, F1
H2 G4 E3 zirkuitora. Erregea F3 mugitzen baldin bada. Noski H3 eta gero. Den ikusi dugun bezala zaldia D2, erregea E3 zaldia F1. Eaz, errege F3 hori saihesteko. Orain ezin da hemendik sartu. Beltzak babesten duelako hau. Eta ona mugitzen baldin bada hau ere babestuko du. Baizik eta beste laukitik mugituko da. Zaldia E5. Noski, F4 ezin da mugitu lehen ikusi dugun bezala zaldia G6. Erregea G3. Eta orain berriro zaldia C4. H3, zaldia E3, eta hau berdinduta dago zuria zirkuituan sartu delako, eta H2 ez duelako balio, zaldia F1, jake delako, eta aldi berean, joiak mehatxatzen duelako. Eskerrik asko gore egoteagatik eta gorengo bideo batera.